Esteban, zertan gabiltza? Bueno, momentu honetan aigea begiratzen batidora bat ez da bilela ibiltzen, eta begiratzen aher nun dauka akatza. Zuek presa udete edozein gauza konpontzeko? Laguntzeko behintzat bai? Intentatzeko behintzat bai. Objektibo hoxe da. Bakoitza bera dakixena beste inoi transmitidu eta danon artean konpondu dezagun dozkun problema. Ikusi ditugu trasteak, baina kafea ere bai. Kafe konpon deitzen da ekitaldia eta? Claro, horretxati da kafe konpon. Azti pizkatekin ez ipintzeatek kafe hor konpon. Hor konpon lehme badala bergan da, bueno, ez ipintzeatek hor konpon, bueno, kafe konpon. Pili, gizonak hemen lanean eta gu begira. Bueno, momentuz bai, ni elektrikoko gauzak ez dakit, bueno, badaukat lanpara bat, lengua, saiatu naizela konpontzen, eta epintzen dutenia kablia, gizak ez die, bonbilak ez die pizten, hortaz, nun baitzen itxen dozeo zer geizkit, esan notzan. Hori da nire amana, hortaz, baina da relikia bat, hortaz, baina nahi dute... Pena maten du botatzeak. Ni nahi dute konpontzia, eta hortaz die gauzak... Eta esan dut zut, remolke batekin etorreko nintzen. Bota ezin da bota ez. Ni reziklaiakin eta, eta noia urtiak konsumon asuntotan sartuta eta da, ezin da bota ez. Talburua zein da? Erabilpena bultzatzia eta ez, bigarren eskuko gauza horren ez, filosofia hori bergaren ez dagona oso edatuta, edatzen jutia poliki. Jende nagusia ikusi dugu gaur, baina jende gazte ere animatu behar da? Bai, gaur lehengo eguna da, ez genkiunez, gut deialdi zabal bat indou. Orduan, espero du poliki jendia ezagutzen jutia eta gerturatzea bai gaztiak eta bai zaharrak. Zuk ekarri ezu zer bai? Gaur ez, baina etorriko gaz urrengoan. Ibili ezkerio eta traste asko desmonta eta traste asko batzutan bota ben behar esaten da, eta, ateatzen dira. Etxeko makiberrak. Bai, efectivamente. Bai. Aitzetxa hau konpondu mesedez. Aulkiak. Ipurdiak tapizatzia, oso horretzala. Grapadora bat bakarri da eta tela polit bat, bai. Eta arratzalde baten ipurdi bat itxeko edo pare bat. Bakarriko dunik, Bueno, hor dago. Irrati berri bat erosi ordez, nire amonarena konpontzen saiatuko gara. Eta horretarako Iñakiren laguntza ezin hobea. Bergaratik, Marta Elbira, Euskal Herria zuzenean.